Kaixo Gremlins, gaurko bideoan islamari buruz hitz egingo dugu. Badakit normalean erlijioari buruzko bideoak pizkat polemika pizten dutela. Baina gaurko bideoan polemika beste aldera utziko dugu. Egingo duguna izango da islamari buruzko gauza konkretu eta puntualak ikusi. Adibidez, nor zen Mahoma? Zeintzuk dira islamaren aginduak? Edo agindu garrantzitsuenak? Zer da Korana? Gaurko bideoan galdera guzti horiek erantzungo ditugu. 7. mendean gutxi gorabehera edatze prozesu bati ekin zioten musulmanek eta inperio handi bat konkistatu zuten. Bisigodoen erresuma ahulduta zegoenez, musulmanek ia Iberiar penintsula osoa hartu zuten mendean 711 urtean. Guzti hori ezagutzen dugu, baita Al-Andalus izeneko lurralde bat sortu zutela. Muhammad ibn Abdallah Mahoma 570 urtean jaio zen. Quraish tribuko familia aberats batean. Txikia izan da, bere aita hil zen, eta 6 urte zituenean ama hil zen. Azkenean bere osaba Abu Talib, bere aitaren anaia, arduratu zen haurraren heziketaz. Gaztaroan Damasko eta Meka artean aritu zen merkataritza lanetan. 40 urte zituela tradizioak dioenez Gabriel Goiaingerua agertu zitzaion. Eta iragarri zion Alak hautatutako profeta berria zela, erlijio monoteista berria islamismoa predikatzeko. Alak bidaltzen zizkion bertsoak buruz ikasi eta behin eta berriro errepikatzeko agindua jaso zuen. Geroago bertso horiek Koranean idatzi ziren. Mekako biztanleek jarraitzen zuten betidaniko politeismoaren aurrean, erlijio berri hau monoteista zen, lehen esan dudan bezala. Eta azken epaiaren eguna iragartzen zuen. Beno, erlijio berria sortu zuen, baina zer gertatu zen geroxeago? Senideak izan zituen lehen jarraitzaileak eta ondoren esklabo eta beduino asko elkartu zitzaizkion. Jarraitzaileak ugaritzea mehatxu izaten hasi zen tributako buruzaientzat. Tribu haien aberastasuna Kaban zetzan Mekako erlijio gune garrantzitsuenean. Mahoma politeismoaren aurka zegoen eta horrek arrisku handia zekarkion bere tribuari. Hori izan zen Mahoma eta bere jarraitzailei egin zitzaien jazarpenaren arrazoi nagusienetako bat. Beraz, Mahomarentzat bizitza arriskutsua bihurtu zen. Eta kontekstu horretan ejira edo euskaraz ihesa ematen da. 622 urtean Mekatik Medina hirira ihes egin zuen. Medinako biztanleak erlijio berrira konbertitzea lortu zuen profetak eta haien laguntzarekin Meka eraso egin zuten. Beraz, gerra piztu zen Meka eta Medinaren artean eta 630 urtean garaiez hartu zen Mekan. Hango idoloak ezabatu zituen eta bere erlijio berria ezarri zuen. 2 urte geroxeago Arabiar penintsula osoa islamara bihurtu zen, Siria eta Palestinarekin batera, eta islama zabaltzen ari zen etengabe. Justo momentu horretan Mahoma hil zen, 622 urtean. Zeintzuk dira islamaren aginduak? Islamak 5 agindu edo oinarrizko bete behar ezartzen ditu. Lehenengoa, Ala jainko bakarra dela sinestea. Beste oinarrizko bete beharra, egunsentiaren eta gauaren artean 5 bider otoitz egitea da. Konkretuki, Mekara begira. 3. bete beharra limosna praktikatzea. Zertarako, Alarengandik jasotako doainak eskertzeko. 4. barau egitea. Eta barau egin behar da momentu konkretu batean, Ramadan hilabetean. Hori esan nahi du, eguzkiaren argia dagoen bitartean ezin duzula jan, bakarrik gaua denean. Azkenik, 5. oinarrizko bete beharra Mekarako erromesaldia da. Gitxienez, bizitzan behin hori egiteko aukera duten guztientzat egin behar dute. Non aurki dezakegu musulmanen fedea? Korana islamaren liburu sakratua da. Musulmanen sinesmen arabera jainkoak Gabriel Goiaingerua bitartez Mahoma profetari egin zion errebelazioa jasotzen du.
Korana belaunaldiz belaunaldi ahoz aho irakatsi zela dirudi, jakintsuek bildu eta idatziz jarri zuten arte. Testua, poesia eta prosaren arteko erdibide gisan definitu izan da, eta fededunaren bizimodu egokiaren gaineko agindua jasotzen ditu. Beraz, islamaren liburu sakratua da, 114 atal edo sura ditu. Koranaren hizkuntza arabiera klasikoa da, eta hartatik hartu du arabierazko literaturak hizkuntz eredua. Eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta gustatu baldin bazaizu badakizu sakatu like edo suskribitu. Agur!